Kaixo guztioi, gaur kontatuko dizuet nola konpondu genuen etxean izan genuen arazo txiki bat. Lavadora sartzeko toki nahiko txarra aukeratu genuen. Hasieran pentsatzen genuen ondo sartzen zela, baina konturatu ginen ez zegoela tokirik armaio bat jartzeko. Eta beraz ezin genuen atea armaioari lotu. Orduan beste soluzio bat asmatu behar izan genuen, atea zuzenean paretari lotzea. Nola? Lehenengo paretan 3 tirafondo sartu genituen, eta hoien gainean egurrezko xafla bat jarri genuen. Ondo lotu genuen, sendo gelditzeko, baina egia esan nahiko zakar geratu zen. Horregatik gainetik beste xafla txikiago bat jarri genuen estaltzeko. Honek puntapasak zituen, eta mailukoarekin sartu genituen. Horrela asko txukunago gelditzen da. Bestalde, ni lavadoraren azpian trapo batzu jartzen ditut beti. Hola, erraxago moitzet. Atzie garbitzeko, edo arazora bat balima dao, edo filtru garbitzeko, mila gauze. Sartu horretik ejarzizko tanka traputxuek, eta hola beti atea eta sartu errexitet. Oso trikimailu erresa da, eta hori ia elektrodomestiko denekin itet. Bueno, orain atia lotuko deu, eta atia lotzeko normal, betitean bezala. Ate honek berezitasun badauke. Zokalua, fijatzen mazate, engantxauta dauke. Atea beak dauke zokaluen pusketa bat jarrita. Horrela, izten dezunien, sukalde danakin ondo gelditzea. Hori bai, atea hola jarrita arazo txiki bat sortzen da. Goitik ezin dela jaboirik sartu, baina nire kasuan ez da arazoa. Nik ez baitut erabiltzen, ez lixibarik, ez da suabizanterik, beti erabiltzen dut jaboi arrunta, zuzenean danborrara sartuta. Atea, ondo lotzeko hasieran egunkari batzu jarri nizkion azpian, altuera pixka bat hartzeko, lurra ez ukitzeko. Gero kendu nituen eta orain primeran dabil. Eta listo, horrela konpondu genuen arazoa. Naiz eta toki estua izan. Espero dut zuen artean norbaiti lagungarri izatea.